Agirren kantak, ez, oso ezagunak eta buruan eta bihotzean daukagun, bueno, batzu, guztiak ez genituen ezagutzen, baina asko daukagu barruan, ez. Eta hartu horiek eta gure garaiera ekartzea erronka polita izan da. Sartuko ditzakegu guztiak, igual intimoenak direnak eta emozionalenak. Eta beste aldetik, Iparragirreren beste aldea ere, hor bizizalea. Ezkongaia.